Teknikariak Ubila kaleko bigarren solairua ikuskatzen. Bistan daude gelak, leherketak eraikinaren fatxada txikitu baitu. Goizaldeko 6etan estandak esnatu dituenean, gaz leherketa izan zitekela pentsatu dute Hondarribiko Alde Zaharreko auzokideek. Yo estaba en la cama y he sentido el golpe y lo primero que vino el reloj. Miro el reloj, las 6. Me ha roto toda la puerta que he oído y susto que me he llevado. Oído una explosión, digo, si me cae la casa encima. Baina orduak eta ikerketa aurrera joan ahala, ezbeharra nahita eragindakoa izan dela argi gelditzen hasi da. Horrela azaldu du Hondarribiko alkateak berak. Iaia probabilitate guztiekin estanda eragina izan dela, eta hori da gaur egun edo ordu hauetan dakiguna, eta ikertzen ari dire, nola eta zergatik ez. Ertzaintzaren adituak hondakinak arakatzen ari dira lergaiaren bila. 50 bat auzokidek etxetik aldegin behar izan dute estandaren ondorioz. Eraikina egoera honean dagoen ala ez argitzen den bitartean, Hondarribiko udalak aterpea eskainiko diela esan du alkateak. Bitartean, goiz-goizetik ekarritu gonera bizilagun guztiak, gutxi gora bera 40 bat dira, eta baskariak eta afariak eta gero gauan normalen den bezala zute gogo handirik bere etxeetan sartzeko, nahiz eta ondo edo gaizki egon, beraz, alojamenduak eta kudatu egin ditu ere. Ezbeharra gertatu den etxebizitza duela 2 urte eraberritu zutela eta orain salgai zegoela azaldu dute auzokideek.